50 milioi segundu kantatak deno interpelatzen gaitu, ze, azkenean jasotzen ditu eguneroko une batzuk eta bizipenak. Eskolan, helduak ere nola funtzionatzen garen, orduan denontzatik izango da, publiko guztientzat. Hunkigarria izango da, umeen ilusioak ere ikusiko dituzue hor, eta primeran pasatzen ari dira prestatzen, osake, ezin dugu besterik eskatu. Animatu eta etorri. Urriaren 25ean Tolosan ikusiko gara! ¡Está fuerte!